behar di aurreko batean. Eta plane errauk ez du, San Pedro etorri kotxe utzi, ona pasa bazkaldu, eta... San Juanen bukaeran handik bado pista txiki bat, oinez joan da merendero txiki bado. Eta neguan ez, baina udan jaten eta emateu, Entxalada, tortilla patata eta sarrina batzuk edo. Gaina San Pedroko batzuna da. Guk ikastola dukeu Jaizkibeleko magalian. Eta gaztetan autobusak buelta guztia egitezun. Eta horren autobusak galdu ezkeo, itxasontzien pasa eta oinez. Askotan gertatzea alzan? Gehiagitan. Inpuntual fama dukak, Bai, hala naiz, Nik urtezar bakoitzero berdin esateko nahi buruai. Aurten, bai. Bueno, orain, zure sorterrian gaude, San Pedron, hau hori Aruzko ura, dena da Pasaia, baina bakoitza bere xehetasunekin, bakoitza bere nortasunarekin eta izenarekin. Bai, udaletxe bakarra da Pasaiakoa, baina berez 4 herri desberdin dira. Eta batez ere nik uste arraunak desberdindu dituela, ez? Horrek markatu du lehia? Bai, garai batean gainera, urte asko, traineru bakarra zen. Pasaiako trainerua edo, baina gero normala den bezala, herri bakoitzak bere traineru atera zuen eta bueno, azkeneko 100 urteetan ja, nik uste koloreak nabarmendu direla, ez? Donibanen arroxea eta San Pedron morea. Eta zuk horko itsasadarraren alderdi politerretako norbait ikusten duzulari, zer sentitzen duzu? Erkide, lehiakide? Erkide ez, inundik ere. Guretzako herria San Pedro da, ez da Pasaia. Eta lehiakide, arraun kontuengatik eta bai, lehiakide xamarra bai. Baina lehia sanoa da. Bai, oso sanoa. Gaina laguna handia dauzkat Doniban ere, ikastola bertan geneukan, Jaizkibeleko magalean, eta harreman handia daukat San Juan de Arraskorekin, bai. Mikel Astarlotza txaurre hau. Astarlotza, Inigo txaurre hau txirrindulari ohiaren ahaidea da. Lehen gusuak dira. Ez da baina, Astarlotzaren abizen esanguratsu bakarra. Eta zuk 3. deitura, Azpillaga. Bai. Eta San Pedron sortua da, Jon Azpillaga bertsolari handia ere. Bai, aitaren lehengusua. Eta aitaren lehengusua tarteko duzu. Hori da, bai, ni 3. abizena Azpillaga daukat eta bueno, bertso zale naizen ez ere, ondo ezagutzen dut Jon. Orain dela 4 edo 5 urte izango dira, bertso eskola bat sortu genuena, bertso mugimendurik edo ez zegoelako eta pixka bat, euskarari ere bultzatxo bat emateko herrian. Eta egia esan, bertxotan askorik ez genuen ikasi, baina behintzat ez dakit. Bertso saioak eta bertso afariak eta dena alakoak antolatzen jarraitzen ditugu. Eta helburua azken finean horixe da, herrian euskarari bultzada txiki bat ematea eta bertsolaritza erabiltzea pixka bat tresna moduan euskara pixka bat indartzeko. Euskaltzale konprometitua zara. Beharko nukena, baina gutxiago, baina bai, saiatzen naiz izaten. Eta politika ere hurbiletik segitzen duzu? Bai, azken finean gure herrian, eguneroko ogia da, ez? Politika, hizkuntza eta kultura, eta saiatzen naiz behintzat, guzti horren gainean egoten, edo behintzat ez oso urrutitik bizitzen. Aro berri ilusio eragile baten aurrean gaudela iruditzen zaizu? Bai, nik uste baietz. Egoerak, nik uste hobera egin duela, baina oraindik gauza asko gelditzen dira aldatzeko eta egia esan, ez dakit, amaiera edo azkeneko urrats hori oso urruti ikusten da zoritxarrez. Iruditzen zaitu oraindik ere, konpromezu minimo horiek errespetatzeko desente falta dela eta nahiko urruti gaudela oraindik ere, ez? Herri gisa, dagozkigun edo legozkiguken eskubidez ari zara? Bai, noski. Zuk Euskal Herri independiente bat duzu amets?
Bai, nik uste Euskaldunon gehiengo bat bezala, ez? Hori izango litzake gure ametsa, eta, bueno, nik uste horretarako bidean pausoak ematen ari garela, baina bueno, ez da erreza, eta nik uste zoritxarrez bideaneko luzea izango dela.